bizitzazoa daramazu, honetan bueltan diren soinu haiek, zainetan zoramen honen, mila oroitzapen, kaleak zapaltzen. Eskutunek daukan indargunetako bat ikastolan borondatez euskara eta ekintzailetasuna lotzeko aukera denez, garrantzi eman beharko genioke gelatik kanpo beraiek eskaintzen dioten bere denbora horri euskara eta euskararen inguruan sortu daitezken ekintza ezberdinak lotuz. Eta gero horrek proiektzio eduki dezake herrian, beraien bizitza osoan zehar herriko talde desberdinetan egin dezaketen aportazioa kontutan hartuta. Hemen ikasitakoa, gero herrian ekintzailetzatik eta euskaratik lantzen jarraitu bizitza osoan zehar. Arazoak bide lagun, leialen, erazoa ez zenuen, bakatzen, zorontasun zutzue, naren maitale, bukaeraren hasiera, pasioz lastantzen. Eskutxunekoekin 3 kanpaina egiten dugu ikasturtean zehar. Eta kanpaina horiek prestatzeko, bai irakasleekin, bai behaiek ere gaztiekin harremana dakagu. 3 kanpaina horietan goizetan etortzen dira eta kanpaina horien aurkezpena egiten digute, beti ekartzen dute marrazkitxon bat ikasleentzat, detailen bat eta egia esan oso pozik bizitzen dute. Honez gain, euskaraz bizi egunean, etortzen diegunean bertan ere, pregoia irakurtzea, ipuina kontatzea, eta kurtsuan zehar dazkagun beste kanpainetan ere irakurtzaletasuna dela, ahozkotasuna dela, beti iten dizkigute kuku batzuk, oso pozik bizitzen txuztena gure ikasleak, asko gustatzen zaie azkenian handiagoekin dazkaten harremanak. Deitzen didate argitxo iratxoa, eskuan kriselua, buruan txanoa, txikia naiz ni mendiko magoa, leize zuloa utzi da irira noa, harri murritza bero. Euskararen garrantzia ikastolan ikusi beharko genuke ikastolen sorrera berak zergatik izan zen, edo arrazoi nagusietako bat zein izan zen ikastola horien sorreran. Eta hain zuzen ere, euskarak zeukan egoera apal horri edo aurre egiteko eta ardazteko herri bat. 7 probintzietan ardazten den herri bat. Eta uste dut gaur egun oraindik ere mahai gainean jarri beharreko gai bat dela, garbi eduki beharreko gai bat dela, zergatik daukan oraindik ere garrantzia, ardazte hortan daukan garrantzia, eta ikusi besteik ez dago adibidez aurtengo korrikak aukeratu duen leloa, euskara gara, eta horrek laburbiltzen du. Euskara gara, edo herri hau euskaratik egiten dugu, edo ez da herri izango. Santa Grazitikan zarra kastelura, eta rigoraren auzolan eredua, eskutik eskura hori ere bagara. Sorgin baten azken kanta itoizko kaletan, zer gara euskara berez bagara, Maixux eta Erramunen herrian. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutik mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, iraia berri baten bila. Arranoaren nega